Gaurkoan hemen gaude ikasle abertzaleak deitutako mobilizazio batetan. Ikusi den bezala azkenaldian hezkuntza publikoak eta hezkuntzak berak pairatzen ari duen erasoak direla eta ikasleak erabaki dute kalera ateratzea. Gu egoera honen aurrean jarri ditugu bitartekoak eta gu hezkuntzako eragile bat bezala egoera honen aurrean erantzunaren beharra ikusi genuen. Gainera gehien bat aurten ematen ari diren murrizketa ekonomikoak direla eta gehien bat hezkuntza eredua pairatzen ari duen hezkuntza reforma gure aldetik ikusten dugu Madrilek ez digula inposatu behar ezerrez eta gure hezkuntza eredu propioa aldarrikatu beharra dago da. Orduan horren aurrean gu argi daukagu egoera honen aurrean gure alternatiba Euskal Eskola Nazionala dela, honen aurrean Euskal Herriko hezkuntza eredu propio bat beharrezkoa dela eta ezinbestean horren alde egingo dugula. Egungo hezkuntza ereduak ez duelako bermatzen ikasleen eskubideak eta bilakatzen duelako ikaslearen merkantilizazioa eta hezkuntzaren merkantilizazioa bera. Gaina etorkizunean daukagun edo etorkizun hurbilean daukagunarekin egoera oso txarra da ikusten bezala, gazteriaren prekarietate laborala eta prekarietate bera ere, jarrera egoera honen aurrean, Nafarroako ikasleriak erabaki du ateratzea, ia kasea batean egin du deialdia, baina ikusten den bezala, hemen bildu dira 100 ikasle, Nafarroakak, eta animatzea jendea bertan jarraitzera, eta hau hasi besterik ez dela egin.
Gracias.